Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorri beste behin ere Euskal City gure saio honetara. Gaurkoan ere bi gonbidatu bereziri emango diegu ongi etorria gurera, Miren eta Sibon izango ditugu gurekin. Bata erronkari eta errotxapea aldetik datorkigu eta bestea zizurretik. Erizaina eta irakaslea. Gehiago jakin nahi alduzue haien inguruan, geratu gurekin. Nire izena Miren Bake da. 21 urte ditut eta Iruñakoa naiz, berez errotxapeakoa, eta nire herria erronkari da. Erizaina naiz, eta... Nire izena Sibon Grady da, zizur nagusikoa naiz, 22 urte ditut, eta irakaslea naiz. Kaixo! Agurtuko gara! Mendonetan agurtzaten bestela. Nola hitzen zara? Ni Miren naiz, 21 urte ditut, eta erizaina naiz. Zu? Ni Sibon naiz, 22 urte ditut, zizurren bizi naiz, eta irakaslea naiz. Baina erronkarikoa naiz ez izan. Euskaldun zaharra naiz, gurasoekin hitz egiten dute euskeraz, eta gurasoak aurran daudenean ezparekin baita ere. Eta lagunekin saiatzen naiz geroz eta gehiago hitz egiten, baina egia da ez dudala asko erabiltzen. Zuka hitz egiten dut eta euskara batuan. Momentuz nik uste dut ez. Denborarekin iritsiko dela uste dut, ze geroz eta gehiago hitz egiten da euskeraz, baina momentuz gaur 2020 urtean ez. Euskaldun zaharra naiz eta hasiera batean batzuetan nire aitarekin hitz egiten dut, baina oso gutxitan. Eta lagunekin ere batzuetan euskeraz hitz egiten saiatzen naiz, baina saiatzen gara, baina gero ja txipaldatzen dugu. Eta gero klaseak ematen ditudanean euskeraz hitz egiten dut. Zukan hitz egiten dut eta euskara batuan. Lekuaren arabera uste dut euskeraz hitz egin dezakezula, baina hori pixka bat euskara dakiten pertsonekin euskaraz hitz egiten alduzula, baina gero nola beti egongo den norbait ezakina, berarekin ere, bera parteri izateko, gaztelerara moltatzen gara. Arratsaldeon, Miren eta Sibon, kaixo, zer moduz? Ongi. Eskerrik asko etortzeagatik. Lehenengo atalari ekiteko, pixka bat jarriko dizkizuet mahai gainean, zuen herri eta auzuen inguruan hitz egiteko hainbat gai, ikusten duzu erronkari aldetik zatuzela, eta ea zer ateratzen den, bai? Bale. Hartzen dut nire nengoa? Bai. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian auzoan? Hasiko naiz? Bai. Nik uste dut erronkari aldean, aukera hori badagoela. Batez ere kirolari begira. Ze eskia gustatzen bazaizu, hor baduzu aukera pila, gero ibaia ondoan izanik ere hori uretako hainbat kirol egin daitezke. Eta egia da agian asteburutan ez dagoela ekintza gehiegirik, baina astean zehar bertakoak direnei gauza gehiago eskaintze dizkiete, ikastola aldetik eta hainbat ekintza dituzte, dantza, musika, detarik. Nik uste du baietz. Agian motz gelditzen da, konsumo aldeko atal gehiago ezakit, dentak ez daude, zinemarik ez dago, dena da, hori, gure kabuz egiteko edo. Eta zuk zer uste duzuk zizurren? Zizurren hori, kirola egiteko, egia da ez dela hain naturako kirola egiteko, badago gimnasiora jateko edo gero dantza akademiak eta gero udaletxeak ere gauzak antolatzen ditu, baina egia da ere denda gutxi daudela eta zinemarik ez dago, baina bai liburutegian
plaza horretan, batzuetan, zinema aire librean egiten dela. Baina hori egia da, herria izan da, hori, jarduera guztiak egiten direla edo polikiroldegian, edo gero akademietan edo beste leku batzuetan. Orduan aukera badago, ez? Bai, aukera badago, baina hori ez dago hain desberdintasunek ez da Iruñan bertan daudela denda pilo bat edo Moreara joatera edo ezakit. Altxatu gaudu bekurrena? Herritarren arteko harremanak, giroa, lagunak? Hasi naiz ni? Bai, hasi. Osa, nola da, herri arteko harremanak? Herritarren arteko harremanak, giroa, lagunak? Bale, nik ez dut nire bizi edo sozial hori ez dudala zizurren egiten nire lagunek, gehienak direlako Iruñerrian bizi direlako. Baina, ni gaztetxean parte hartu izan ditudan ekintzetan saiatu egin direla herritarren artean proiektu txikiak egiten edo Euskaraldian ere Euskaraldiak Euskaraldi talde bat dago bertan ere eta haiek ere zerbait ekintza ere prestatu zituzten, baina egia da ez dakidala oso ongi, nahiko kuadrilla etxiak daude eta orduan berez zailtasunak izan egoten ari dira, hori ez, gazte horiek pixka bat hori haien ez dakit nola azaldu, haien nahia bultzatzeko pixka bat hori beste pertsonekin ere harremantzeko, nahiko itxia da, harremanak nahiko kuadrillen arabera egiten direla eta daude beste pertsona batzuk nahi dutela gehiago nahastu, baina hori, nahiko finkoak dira. Negia da, berez arrotxapeakoa naizela, baina ez du bizi gehiegi hor egiten, agian gehiago alde zaharretikoaz, ez? Eta arrotxapea badut pixka bat hor, nola, lo egiteko eta dantzako kuadrillarekin egoteko edo, eta gero kuadrillarekin geroz eta gehiago jaisten gara, baina berez arrotxapean ez dut kuadrillarik. Eta erronkarin izan badut. Eta hor ikusten dudana da, oso erresa dela kuadrilla ezberdinak harremantzea. Agian hemen hori botatzen dut faltan. Ze juerga aldean edo, Iruñan oso erresa da kuadrilla ezberdinekin egotea edo auzo berdinekoa baldin bazara, baina aukera gutxiago direla iruditzen zait. Erronkarin horren gutxi izan da, edozein ekintza ona da denak elkartzeko, berdin du, 15 urte dituen kuadrillarekin egotea edo helduagoekin egotea. Eta hori, harremanak azkenean oso hurbilak dira, gehienak familia gara, orduan... Eta nitzagoak, ez? Bai, hori ere bai. Hori, karo, nik ikusten dut zati politena edo, ez? Gero, egia da hor, batez ere hegoaldean eta zaila izan behar dela, zailago izango da hor harremantzea, ze azkenean ikastola eskaintza 4. maila arte dago, gero Iruñara etorri behar dira eta kurtsan zehar ez dago jende gehiegi hor. Beraz, haientzat agian pixka zailagoa da. Baina, asteburuei begira eta udari begira eta oso positiboki, nabarmentzen dut. Bale, hartzen dut beste. Bale. Hau azkena egingo genuke, adibidez. Bale. Euskararen erabilera herrian auzoan lagun artean, aukerarik baldin badago, ez, edo, bale. Hasiko naiz? Bai. Bale. Nik uste dut, arrotxapea oso nahiko euskalduna dela beste auzo batzuekin aldekatuz, ez? Ezakit, nik uste dut, ez nahiz ausartzen esaten zein diren euskaldunenak. Uste dut geroz eta gehiago bagoazela, baina arrotxapean euskeraz bizi daiteke gutxi gora bera. Segun handik mugitzen zaren eta, geroz eta eskaintza gehiago dago, nik uste nahiko euskalduna dela. Eta erronkari egia esan, ez dakit. Segun, gehiengoa
euskararen aldekoa da, edo behintzat ez da euskararen kontrakoa. Ere hori nahiko garrantzitsua iruditzen zaidala. Ze Iruñan ikusten dira kaso batzuk, ja ez dela euskaraz dakizun ala ez, da euskara gorrotatzen duzun ala ez. Euskararen gorrotoa ez dago. Egia da, geroz eta gehiago hitz egiten dela euskeraz, gurasoak geroz eta gehiago izen ematen dute bere seme-alabei de ereduan, orduan, geroz eta gehiago jakin badakigu. Egia da ez dela horrenbeste hitz egiten, ze beti badago norbait ez dakiena, edo betiko aitzakia ez. Hasten gara euskaraz hitz egiten eta gero uste dugu. Egia da orain egin dugula Erronkari mintza kuadrilla bat, eta hor elkartzen gara herri ezberdinetako gazteak, eta zerbait egiten dugu. Gutxienez aitzakia badugu gure artean euskaraz hitz egingo dugula beti, eta gutxinaka. Ikuste dut ere helduek lan hori gehiago egiten dutela gazteak baino. Bai, Zizurren ere egin zuten mintza kuadrilla bat, baina hori adibidez ni ez nintzen apuntatu, eta uste dut ere egiten dituzela jardura, kuadrilla horretatik euskaraz hitz egiteko, hainbat ekintza ezakit sagardotegira joatea mendira edo uste dut ez dakit, ez naiz egon, baina ikusi dudanez, kanpotik uste dut hainbat jardura atera dituztela euskaraz hitz egiteko. Eta egia da hori da. Talde horretan gehienak uste dut direla helduagoak, gazteok ez dugu hainbesteko esfortzua, ez dela esfortzua, baina hori egiteko egia da. Eta hori Zizurren, lehen pixka bat aipatu dudan bezala, esan duzunez, oso desberdina da, adibidez, udaletxeak agian zerbait ateratzen du euskararen alde edo horrela, edo gaztetxetik ere zerbait ateratzea euskaraz hitz egiteko, baina bestela gazteleraz hitz egiten dugu hori norbait ezakilako, edo agian hasten zara, baina gero aldatzen duzu, azkenean ez duzulako ohitura hori, eta orduan agian hartzen duzu gazteleraz hitz egiteko ohitura hori, eta orduan gero aski kostatzen zaitzen, niri adibidez batzuetan, esaten dut, eske orain kurtsora bueltatzen naiz, eta esaten dut, ostras, orain euskaraz hitz egin behar dut, eta hau da osoan lagunekin egoten zarela, eta ez duzula ia euskaraz hitz egiten, horrek ere asko egiten du, eta gero ere telebistan ez egotea, gauzak ikusteko eta ezakit pelikulak edo serie gutxi daude. Eskaintza oso gutxi dago, orduan hori agian ere pixka bat gehiago entzuteko, musikaren aldetik uste dut gehiago, eskaintza gehiago eta aukera gehiago daukagula euskaraz entzuteko. Gauza nik uste txipaldatu behar dugula, eta gero egia da, nik uste dut geroz eta gehiago erakusten dugula interes hori. Ez agian 15 urterekin ikastolan behartuta sentitzen zinen euskaraz hitz egitera, eta gero lagunekin beti gazteleraz. Eramatagatik horrela kontrako iritzia, ez? Uste dut, kuadrillan behintzat, gutxinaka aldatzen ari garela. Heltzen zaren heinean, duago egiten zarenean. Nik hori nabarmendu nahi dut, batez ere, hori, aurten ikusi dut aldaketa handiagoa. Eta gero pena ematen zu, baina hori 15 urterekin, edo txikiago zarenean, nola galduko dut, nola aztuko dut hizkuntza, eta gero azten da. Azten da, pila bat. Unibertsitatea, ni adibidez hori magisteritza euskaraz egiteko aukera izan dut, eta ostras, asko eskertu dut hori bertan euskaraz egitea, ze bestela, nabaritzen da. Karreran ez dut ezer euskaraz egin, eta galdu dut pila bat. Eta etxan hitz egiten dute, baina nabaritzen da. Eta gero, hau zen azken arte. Galdera librea. Eta zer, hengo izun di? Edo ezakite pentsatu dezakegu, adibidez, ez dakit gaztei pixka bat heltzeko, zer egin dezakegu agian gure posiziotik edo haiei motibatzeko edo euskaraz hitz egin dezaten edo edo kontzientzia hori hartzeko. Ez dakit, Galera zaila egin dut ezakit. Ze gainera, ez dakit, baldin badazoa zorain edo zein ikastetxera edo, denek esango dute euskararen alde daudela, oso harra daudela euskaraz hitz egiten dakitelako,
baina gero zute hitz egiten. Da, guri esaten zigutenaren berdina. Bai. Gero ahaztuko duzue, baina zer eta zer egiten dugu hori aldatzeko. Ja. Azkenean ez, aurrei beti esaten diete, euskeraz, hitz egin euskeraz, eta hori hobe izango da edo okerrago. Ba, nik bertan pixkat debate moduan daukatze, hitz egin nuen irakasle batekin eta esan zian, nik adibidez, ez ingelesarekin ere berdin gertatzen da txikiekin, osea, nik ezakit gazteleraz, nire izan behar diazu euskeraz. Eta berak egiten zuela eta gero aurren arabera ere agian beste erantzun bat ikusiko duzu, baina berak esaten zien begira, nik badakit gazteleraz eta euskeraz. Baina nik aukeratzen dut euskaraz hitz egiteko nik hori nahiago dudalako, nik gustoko dudalako. Eta horrelako txarla moduko bat eman zien, eta orduan ez dakit nola egin zuen, baina txipaldatu zien aurrei euskaraz hitz egiteko, eta ostras, baina txikiak ziren hori ere, gero irakaslearen papera, gero ez eta zailagoa da, helduagoak direnean. Bai, baina, behintzat pauso bat da, ez? Ja, bai. Ni txikitan nuen sentsazioa zen behartuta sentitzea. Ja. Eta oso onditan ikasi nuen gazteleraz hitz egiten. Ni gazteleraz hitz egiten ikasi nuen ikastolan. Ba, ni aldrebes, ni euskera. Claro. Orduan ez dakit, zaila da. Irakasle zerbait egingo duzu esago. Ja, Ba ez dakit, porrotx, adibide. Ondartza. Nik txistoa jotzen dut, eta trikitisa duen edo zen musika gustatzen zait. Berdin zait Tapia eta Leturia, Alaitz eta Maider edo Maixa eta Ixiar, berdin zait. Kirola egitea. Musikaren munduan talde pilo bat gustatzen zaizkit, baina ez ditut miresten edo idolo bezala ikusten. Azken momentu honetan Leiotik taldea asko entzuten ari naiz, hortan haiek adibidez jarriko nituzke. Ondartza gustatzen zait, baina gehiago mendira joaten naiz. Estilo oso anitza, oso anitzak entzuten ditut. Ezakit, rocken barruan dauden estilo asko entzuten ditut, eta gero bertan kanpo ere, bertatik kanpo daudenak ere, ez dut nagusitasunik. Eta instrumentua gitarra jotzen dut, eta panderoa. Kirola egitea. Bikote, ordan euskararen abilera ez? Bai, hor daukagu. Bigarren atalari helduko diogu orain, 3 gai ezarriko dizkizuet nahi gainean. Gai nahiko orokorrak dira, ordan hautatu bat, eta ea zer iradokitzen dizuen, edo zerrekin erlazionatzen duzuen, edo horri heldu eta beste norabaitera joan, bai? Bati heldu eta ea ba. Zein aukeratuko dugu? Berditzait, durbilago nago agian gai honetaz, baina zuritzat hau, ez? Bai, baina oso zaila ere da. Bale. Nahi duzun bezala? Hasiko gara honekin, bai. Honekin? Bai. Bueno, sexualitatea aukeratu dugu. Ez dakit nola hasi gai hau. Zuk uste duzu agian hezkuntzarekin, ez? Harremanduko zenuke, edo emakumearen rolarekin ezakit. Nik bai hezkuntzarekin alderatu dezaket, baina ezakit. Bai, zuk uste duzu hezkuntzan eta hezkuntza honak jaso dugula sexualitateari buruz, edo? Nire ustez, ez. Eta zure ustez, uste dut ez. Nik, uste dut ez dudala txarlarik, ez dudala ezer jaso ikastetxean, ez nahiz oroitzen. Jaso baldin badut, ez nahiz oroitzen. Baina uste dut oso garrantzitsua dela, eta ez bakarrik DBH-en, baizik eta txikitatik, haiek badute bertaz, sexualitateaz jakiteko, haien sexualitateaz ezagutzeko, jakiteko, ezakit aukera desberdinak nola sentitzen zaren, ze azkenean ez baldin badakite zer, oso arraro sentitzen dira, eta pixka bat tabu moduan ikusten da, eta orduan entzuten dute hitz bat, eta hitz hori, eta praktiketan egon nintzenean, laugarren mailan, ze uste dut, orain kurrikulumean uste dut, hasten nirela 5. mailatik aurrera, edo egon nintzen ikastetxean, hasten ziren 5. mailatik aurrera hori bertaz hitz egiten.
Eta ja lagorren mailan nabaritu nuen behar bat horretaz hitz egiteko, zeuden hori hainbat kontzeptu, nik entzuten nien hori bertaz hitz egiten. Gero liburu bat, gorputz biluzi bat agertzen zena eta bilatzen zituzten hitzak, haiek nahi zuten eta bertaz ezagutu eta neska bati galdetu nion, zer izara begiratzen eta hau, eta esan nion, ikasiko duzu eta ikasiko dugu, ezakit, supermotibatuta bertaz hitz egiteko eta ezakit, uste dut, txikitatik hitz egin behar dela horretaz eta gero ja, DBH-en, gero ja, eta zabalago eta antisorgaioak, eta dagoen aukera hori bertaz hitz egiteko, ni beste emakumeekin hitz egin behar izan dut, zer nolako aukerak ditudan, eta gero ere hilekoarekin dauden arazoak, nire adibidez oso gaizki pasatzen dut hilekoarekin. Eta, ezakit, hainbat, sexualitateari buruz eta zure gorputzari buruz dauden galderak, ez ditut hezkuntzan ikasi, bertatik kanpo. Nik uste dut, hori, txiki-txikitatik hitz egin behar den gai bat dela, sexualitatea ez da, hitz egiten dutenean, sexualitateari buruz hitz egin behar da, klasean guraso batzuk, pentsatzen dute ez dakit, erakutsiko dietela Kama Sutra aurrei, hori ez da. Gauza da, ez, normaltasunez jotzea, bizitzaren, etapa bakoitzaren ez dakit aldaketak edo normaltasunez hartzea eta uste dut gure adinarekin egin denak atxik handiena dela DBH-en lehenengo hitz egitea honi buruz. Etortzen da tipo bat eta esaten dizu, hitz egin sexualitateari buruz eta denak gaude jiji, jajaja, esan duzakila, esan du, no seke. Eta ez dugu normaltasunez hitz egiten edo... Ez da seriotasun handiz, ez? Txikitatetik normaltasunez jotzen badugu guzti hau, oso ezberdina izango litzateke. Uste dut orain nahiko berandu hasten dela. Orain eskola erekin, ez dakit nola... Ez dakit. Zuk ez dakit horri buruz. Asko ez nago oso jarrita oraindik ez dakit zer nolako aldaketak egingo dituzten, baina egia da, gero ere, hilearen kontua, gero genero rolen ere, aur askok gaizki pasatzen dute, ez direlako haien gorputzarekin eroso sentitzen, hori, agian bazakiarekin azten baldin bazara, ez, gizarteak esaten dizu gizona zarela. Eta agian emakume sentitzen zara, edo ez zara ez emakume ez gizon sentitzen, eta ez dakit, bertaz ez hitz egitea, ez dakit, gaizki sentiarazten die eta gero ere, loditasunari lotuta ere, fobia handia dago orain gizartean gai horrekin eta janariarekin ere oso harreman txarra sortzen da eta nire ustez ez dakigu modu osasungarri batean jaten, ez dakit, uste dut gizarteak inposatzen dituen hainbat gauza txikiratik jorratzen baldin baditugu, haiekin apurtzen baldin baditugu, bakoitzak bere gorputzarekin eroso sentiarazteko eta helburu horrekin, uste dut gero ja guztiok ongi sentituko garela, normaltasunez hitz egingo ditugula hainbat gai hauetaz eta ez dakit, uste dut ez dakit aldaketa hori sortuko dela gizartean eta ez dakit. Nik uste dut honen konklusioa dela, sexualitatea harremandua dagoela gauza pila batekin, ez? Eta hori txikitatik jorratzen badugu, beste hainbat arazo, gaur egun ditugunen bat arazo ez diketekela egongo. Nagi handia ematen dit bidaiatzea egia esan. Arraroa da, baina, nagi ematen dit. Eta azkeneko bidaia... nori izan zen? Marrokosera, aurreko urtean. Bidaiatzea gustuko dut, baina oraintxe bertan bakarrik hemendik bidaiatu egin dut. Eta nire azken bidaia Azkarate herrira izan zen. Sexualitatearen inguruan. Nabaritzen duzu aldaketarik egon dela zuen garaitik gaur egon arte? Dakizuela edo anaiarra bat txikiago gaituzu edo? Nire ustez pixka bat baina oraindik uste dut asko dagoela ez egiteko.
Ni batzutan kontsultan edo tokatu baldin bazait, kasu, Izaila zara. oso kasu gogorrak ikusten dira. Osea, badago jendea iristen dela aurpila batekin, no me baja la regla, eta zer egin duzu, sori. Osea, badirudi gauzak dakizkigula, baina ez, eta jende oso gaztea. Ja. Denetik egon. Bai. Bueno, orain bigarren atalari ekiteko, gai bat edo gai pare bat esango dizkizuet hartzeko, baina hauek pixka bat konkretuagoak edo zehatzagoak dira aurrekoak. Vale. Vale. Aukeratu orain nahi behizu. Vale. Nik adibidez, egun hauetan, telebistan ikusten dugun gai bat uste dut dela okupazioaren inguruan, sortzen ari den beldur hori, eta hori bertaz hitz egiten esaitzen dugu, ez? Bai. Bueno, zu gaztetxeetan eta mugitzen zara, eta Zizurko gaztetxea ez da okupatua, ez? Bai, okupatua da. Bai, izan zen okupatua. Bai, eta orain udaletxea nola dago gai hori? Itxi ziguten, hartu zuten hori pandemia honen, baina ez zituzten argudio ez zuten argudiorik, gu iritsi ginen eta gaztetxea itxia zegoen. Ez zuten ezer esan, eta hori pandemiaren argudio, kontagioekin eta horri lotuta, iztera eraman zieten edo, Baina, gero ikusten ditugu tabernak, egin zuten gazteentzako espuma festa bat aurreak guztiekin, eta, kontsumo edo kontsumoaren, kontsumoa sustatzen duten lekuak oraindik irekita daude, eta ez dituztenak betetzen segurtasun neurri horiek irekita daude, eta gero gure gaztetxea non egin genuen hainbat proiektu pandemiaren aurrean herritarren artean laguntzeko, egin nituen hainbat gauza, eta segurtasun neurriak errespetatu genituen, eta gure ustez ez zuten argudiorik hori izteko. Eta, esan nahi dut hori gaztetxea okupatu izan zela, baina ezen erabiltzen espazio hori, eta horregatik gazteok leku bat behar genuelako okupatu zen. Baina telebistan ikusten ditudan albisteak esaten dutela okupatu dutela, etxe bat, baina niretzako hori ez da okupazioa. Okupazioa da zerbait, behar bat asetzeko hartzen duzu leku bat, baina ez da langile baten etxera sartzea. Hori ez da, hori da gazteleraz allanamiento de morada, baina hori ez da okupazioa. Etxe bizitza ez dutena, zer egingo dute okupatu, baina ez dute okupatu, ez dira nire etxera etorriko, joango dira, etxe batera non ez den inor bizi, gainera etxeak behar duten norbait bertan egoteko, ze bestela azkenean, etxe behar duten norbait bertan egotea, bestela izorratzen da etxea, orduan pixkat bizitza ematen dio etxeari eta ez da erabiltzen ezertarako, eta normalean bankuek dituzten etxeak edo pisuak dira, eta ez dituzten erabiltzen, eta gero aprobetxatzen dute horrelako egoerak prezioa egotzeko, eta orduan zer egingo dugu, ez dakit. Nik uste dut hori, esan duzuna nahazten da allanamiento de morada, ez dakit nola esaten den euskera. Ja, nik ez da. Okupazioarekin, ez? Hori da, agian, horren kontra egoteko, jende pila dago okupazioaren kontra, ez? Nik uste dut hori dela pisu gehien duenak, ze galdetuko bageni horren gurasoei zer, eta okupazioaren alde edo kontra zaude? Gehienek seguraski esango lukete kontra, harremantze dutelako horrekin, esan duzunarekin allanamiento de morada. Baina, eta hori nork egiten du, oraintxe bertan telebistak, ari da informazio oker hori bazabaltzen, eta egin jendea dago beldurrez. Ni beldur gehiago diot nola pisuen prezioa igotzen ari den nire etxera norbait sartzearena baino, ez diot beldur hori, eta uste dut dela
informazio okerra daukagulako, ez garelako ongi, edo ez dugu bilatzen orain internetarekin, osea, badaukagu hori tresna bat, eta ez dugu ongi, osea, nire ustez ez dugu ongi erabiltzen. Eta gelditzen gara iristen zaigunarekin, eta jazta. Bai, nik uste du gainera oso konformistak garela, ez? Bai. Esaten dute agian nola egon zaitezke okupazioaren alde, niñata bat baldin bazara, beti eman baldin bazaizu dena ora, eta zuk ez dakizu zer den, pues hori, miseria, ez? Baina, eske ez du zer ikusirik, osan ikuste dut. Bueno, ni okupaziotik oso urrun ikuste dut nire burua, ze ez nahi inoiz gerturatuara ez nago kontra, osea, alde nago oso ondo iruditzen zait, lagunak ditut, zu adibidez, ez? Gertuago zaudetela, baina, zakez esan behar nuen, hori. Nahiz eta ez hurbilegon ulertzen dut, osea, primera ulertzen dut, ez dakit, agian noiz nire burua ikusten du... Hori da, ez dakigu... Paper horretan. Agian nik gero ez dut dirurik, ez dut etxerik, eta orduan, azken, eta batzuetan, nik orain beste lagun bat daukat, eta berak uste dut, alduela pisu bat ordaindu, baina ez du nahi, azkenean etxe bizitza bat izatea, zerbait unibertsala izan beharko litzateke guztiok izan behar genuen minimoko eskubide bat dela uste dut, eta hartuan, ez dakit nola ezin, zuri, nik norbaitek okupatzea, niri ez dit ezer, ez didazu ezer kentzen, eta ez dakit nola jendea okupazioaren kontra egon alden. Uste dut, lotzen dela hori, nire etxera sartu aldira, klaro, zu egon zara urte askotan lan egiten hori ordaintzeko, orduan, ulertzen dut beldur hori izatea, baina oso desberdina da. Oso desberdina da, ez du zertan ezer. Normalean, zure etxera sartzen direnak ez dute ez klase kontzientziarik, ze okupatzen dutenek normalen daukate kontzientzia klase hori, eta pertsona desberdinak izan daiteke, baina ez diruaren kontuarekin gero eta gehiago izateko, edo uste dut dela gehiago helburu horrekin bizirauteko baino, eta eskubide hori aldarrikatzeko gobernuei eta... Ados nago esan duzunarekin. Egia esan baietz, ados nagoela. Ez du ninoiz horrelako elkarrizketarik izan zurekin. Ja. Batez ere erronkarik nik uste dut duela, erronkarik baino agian bertako jendeak. Ez dakit, edozein pertsonarekin egoteko aukera, ez? Berdin du 10 urteko pertsona batekin zauden, ala 60 urteko batekin zauden. Azkenean denak elkarrekin egotea, posible dela uste dut. Eta, mendia oso polita da, gazta, oso guzti hori. Gazte pilo bat daude nire herrian, baina ez dago antolaketarik ez gazteriaren artean, ez, proiektuak aurrera ateratzeko eta nahiko bere izturik daude eta ez dago inolako antolakuntzarik eta ere nahi edo desio hori proiektu politak egiteko herrian. Bikote, orduan zer adibidez imaginatzen duzu Sibon erronkarin okupatzen etxe bat adibidez? Ez dakit, hor okupatzeko etxe gutxi dago, irakasleak adiri dira oso gaizki pasatzen, etxe bat aurkitzeko. Badirudi Ibiza, vamos. Bukatzeko, bi hitz ekarri dizkizuet, bai? Bata dugu orounean, bai? Orounean luzeiden erabiltzen da, ez? Hitz hau. Eta, ez dakit, badakizuen zer esan nahi duen, baina 3 aukera emango dizkizuet, bai? Lehenengoa dugu beti, gero lehengoan eta gero orokorrean. Beti, lehengoan, orokorrean. Zer uste duzu esan nahi duena? Orokorrean, ez? Baina ez agian da trampa, Agian da trampa. Esango dugu... Orokorrean. Orokorrean uste duzu? Ez da orokorrean. Lehengoan, ez? Lehengoan, hori da. Zalantza izan duzu? Bai. Lehengoan izan nahi du. Eta bigarren hitza... Xartesa dugu bigarren hitza, xartesa. Xardeska. Uste duzu xardeska dela.
Bueno, guazen isiltzera, baina Ez dago aukeren artean, sarteska. Ez? Hori izan berdena, ez zegoela. Sarteska. Ze izan da, baztanean erabiltzen dute, lizondaldean bintzat, bai? Eta 3 aukera honen dizkizuet. Lehena da zartagia, bai? Bigarrena da tomateari ateratzen zaion gaixotasun bat. Eta 3. da masusta. Ze izan da sarteska. Venga, ronkarikoa. Toma, marron. Nola zen lehenengo Zibonea, bien artean. Zartagina, ez? Zartagia, tomatearen itasuna eta masusta. Lehenengo aukera uste dela. Zartagia. Ni esan dut azkenekoa. Masusta. Baina ados jarri behar duzu, Jo, bale. Ez lehenengoa, venga. Ez dago da azkena. Ez da zartagina, ez da azkenekoa ere. Gaixotasuna. Ateratzen zaio gaixotasuna. Hombre, arraroa zen bigarren aukera hori, ez da? Bueno, ez duzu batera asmatu, baina izue, oso gustura egon gara zuekin, gai berdiei ere buelta ematen saiatu zarete. Mila esker, gonbidatzagatik. Zuek hemen izatea, beraz, nahi duzen arte eta Mila esker. ongi izan. Mila esker. Agur. Honen bestez gaurkoan ere iritsi zaigu zuek agurtzeko garaia eta gure bi gonbidatuak agurtzekoak ere. Eta horretarako, Leizeak taldearen letrarekin agurtuko zaituztet, haiek dioten bezala. Ez dago munduan bele beltzik guk landatutakoa suntsituko duenik. Hurrengora arte!